Egon ginen, desagertuta egon zen bitartean. Unkituri, gizarteak agertzeko, exigitzeko emandako erantzunagatik. Ondaturik, haren gorpua agerrarazi zutenean. Indargabeturik eta sumindurik gezurrek. Handik, ona igaratoko urteetan huts egin dute Mikelen heriotza epaitegietara eramateko gure saiakera guzti. Eta ezin izan dugu frogatu Intxaurrondon bertan hil zutela jasal zituen torturengatik. Ez dakigu gainera inoiz frogatzerik izan ez dugun. Ez dugu etxiko hala ere. Esan bezala, Nafarroko gobernuak Mikel biktima deklaratzea eta erreparatzea aurrera pausu garrantzitsua da. Inoiz imaginatuko genukeena. Giza eskubideen urraketen biktima guztiek badute egia, justizia eta erreparaziorako eskubidea. Une honetara atzetik aurrerako bideak iritsi gara. Baina osorik egin nahi dugu. Beraz, ez diogu uko egiten beste biei. Mikelen kasua ez zen apartekoa izan. Torturaren praktikari dagokionez behintzat. Hilik bukatzeak soilik egin zuen berez. Tortura ez baita salbuespena izan. Aitzetik jardun orokortua izan da. Ongi antolatua, goi mailatan diseinatutakoa eta gizarte honetan milaka biktima utzi dituena. Quienes estáis aquí habéis sido impulsores de este avance y el reconocimiento también os pertenece. Así que, mila esker, denagatik, y os animamos a seguir reivindicando la verdad, justicia y reparación.